Eskerrik asko eta un ongi etorriak berara gaur Euskal Herriko Txistularien Elkartearen batzar orokorra ospatu duzu hemen. Guretzat ohore bada, zuek hemen egotea eta gehiago ba pasa izan ditugun urteak pasata ba poza ematen du hola, behintzat musika eta berriz aditzea bai plaza honetan eta udaletxe honetan. Eskerrik asko berriz, gure kulturaren alde egiten duzuen lanagatik, ikusten da txistua ze tresna solemnea den eta momentu garrantzitsuenetan horre goten da, ez? Orduan baita ere gogoratu nahi nuke Josu Goia zena, berak txistuaren alde eta herria bai kultura, bai musikaren alde egin duen guztiagatik, gure bihotzetan dago, eta besterik gabe, errandu dana ohore bat, mila esker eta nahi duzuen erako hemen gaude eta herri honetako ateak beti irekiak izango dituzue. Nik hartuko dut izan, zein da ni emezen dauneko Euskarteko lehendakariak, baina dagokin bezala Euskarrak emateko. Gutzako bai izan da lantxe ginen dira. Onotortziak, zein eta razagoetan, denboa gehiagin baso den. Onai baino gehiago behitzat bai, baino atsegina dudik gabe. Beti izan da, baino ez behir urte da mazkigu bera etortzeko zen. Eta, bueno, jakin dakizuen bezala, ean 2019 gurrutu gehiatu da martatik hasieratik gan, arrera ezin hobia izan dugu, berako egitea, txistularik, musika eskola eta udala mendetik gara, edonetako pronta. Orduan eskarrak ematia, Aitorren Alkate jaunai, bere izan nian, berako herri guzti jai, eta bereziki baita ere herriko txistularie, eta gure txoko dantzari, eta elkarti jai, hemen diguen anuntza egin. Osoan zela atsegin hon ditza igea, baina dik uste, atsegin hon dira guakin, jungo gara berriz plazan, usuen jopiskak hartzea, Jose Ignacio hon ikuskut izan lehen hori datu dugun bezala, pozan eta atsegin hon, honi hon dira dakar dako. Eskarrak emateko hori bai, Bapari txiki bat, oitxura duen ez, txuspura elkartiai, gure hori eta peronan izan duzun, ezkain batzatxak gure lehen gari. Enarki bat, mila eskar. Segi gozatzen, egunaz.